Botika guztiek, baita txertoek ere, 3 fase gainditu behar izaten dituzte saio klinikoetan merkaturatzeko baimena lortzeko. Lehenengo 2 faseetan seguruak direla eta eraginkorrak direla frogatzen dute. Eta 3. gauza bera ikusten da, baina jende askoren artean, milaka eta milaka pertsone parte hartzen dute 3. fase horretan, eta horrela ikusten dute albo ondoriorik sortzen ote duten, espero ez duten talderen batean, edo dosiak eta egokitu egin behar diren adinaren, sexuaren arabera, etniaren arabera, eta abar. Behin ja fase horiek guztia gaindituta eta baimena lortuta, ematen hasten dira jendeari, baina orduan 4. fasea hasten da. Ez dira hor bukatzen saio klinikoak, alegia. Oraintxe bertan fase horretan gaude. Txertoen 4. fase honetan baieztatu dute seguruak eta eraginkorrak direla. Segurtasunari dagokionez, espero baino albondorio gehiagorik ez dute eman. Jarritako tokian antura eta min pixkat, sukarra kasu batzuetan, ondo eza, baina egun pare bat igarota pasatu egiten dira. Bai izan dira shock anafilaktiko kasu gutxi batzuk, salbuespenak izan dira zorionez eta lehendik ere horretarako joera zeukaten pertsonetan. Horregatik, arrisku hori daukaten pertsonei jada ez zaie txertorik ematen. Bestela ez dute inolako arazorik sortu eta eraginkortasunari dagokionez berriz ikusi dute lehenengo dositik eraginkorrak direla eta ez bakarrik gaitzaren alderdi eta sintoma okerrenak eragozten, baizik eta mozten dutela baita ere transmisioa. Hau da, neurri batean behintzat esterilizatzaileak dira. Horri esker, espero dute talde immunitatea deitzen zaion hori uste baino are lehenago lortzeko aukera izango dela. Talde immunitatea lortzeko 70% edo txertatuta egon behar dutela kalkulatu dute. Kontuan izan behar da, jende guztiak ere ezin duela txerto hartu. Lehen aipatu dugu shock anafilaktikoa izateko arriskoa dutenak, baina horiez gain badaude baita ere immunoeskazia dutenak esaterako, edo haurrak ere talde horretan egongo lirateke momentuz. Oxford AstraZenecaren txertoa dagoeneko probatzen ari dira 6 eta 18 urteren bitartekoetan, eta orduan espero dezakegu beste adintarteetara ere zabalduko dela txertaketa, baina oraingoz umeetan ezin dira txertoak jarri. Horregatik guztiagatik eta talde immunitatea lortu dela baieztatu arte, oso garrantzitsua izango da orain arteko neurriekin jarraitzea. Alegia, distantziari eustea, higienea eta maskara janztea.